Bueno, Katalinetan Nufarretatik Bad Bunnyra pasatzen gara, eta Bad Bunnyra zergatik, bueno, gure redakzio musikazale honetan, batzuk izan direlako Airen kontzertuetan, eta horretarako gurekin dauzkagu. Uste dut biak bintzat bertan daudela, batetik Garazi Kastaino, kaixo Garazi. Kaixo, gordion. Eta bestetik ez dakit itxaso lehen prestote dagoen. Kaixo, bertan, bai. Bueno, hemen ari nintzen oraintxe begira, eta, klaro, gonbidatu pila bat izan direla. Bueno, gonbidatu, Star Sistemaz aparte, abestera ere gonbidatu pila bat izan direla oholtzara. Zuen egunetan, zeintzuk izan ziren? Nirean, Lunai, baina ideik ez nortzen, Nik Lunai bai ezagutzen dudala, baina despistatuago nengoen nire gunean joan zenarekin, Luar la L. Bai ezaguna egizitzaidala bestu zuen kantuetakoren bat, baina hain fitxatuta ez neukan. Urrengor artez ginen konturatu, lagun bat joan zen komunera eta galdetu gomen zuen filan eta itzuli zen gure gana esan dute Unai, baina niri hau zaitiru ditzen euskalduna. Eta ez ditzen euskalduna. Ba, ez bueno, pasaira, ez Mike Tower, Jaun Miko, Quevedo, ez da unak. Atzokoan Quevedo, bai. Aitan ere, bai, ez da oker espaldimena ez. Batgial. Batgial, Bartzelonan. Bai, Aitana ez. Nik ez dut kasuan digirik egin, ala ere, osea, ez dut egitze egingo bataz, sobraskian kasartuko dut. Aitana zegoen kontzertu ikusten. Ez dakit. Ze, claro, kontzertu ikusten, zuen kasuan, la kasita famotu horretan gero galdetuko izuetea, zer zera, baina zeintzuk ikusi zen dituzten? Guk ez da bat. Zu kontzertu ikusten zinen eta punto. Ez, saiatu ginen begiratzen pantaietan, eta gero jakin genuen Thread Wife hauen, nola da... Rorro, zegoela. Thread Wife. Nik ikusi nituen pantaiat, bueno, bai, azaldu gara ez dina gauzun orden, baina... Bat, Rorro hau da, ez dakite Espainia arrestatukoa da, baina ez dakite nongoa dan zehazki, baina esango nuke Madrilen bizi dela, eta da Instagramer bat, bakizu orain Trade Wife dira hauek, bereziki estatu batuetan eta gizonezkoei, senarrei etxean sukaldatzen gelditzen diren emakume berori. Eta hau da berdina, baina pixkat zeharka, estilosa, ez dakit edo, moñoña bada, orain boxeoan hasi da, baina berdina egiten du bere bikotea da Pablo, eta bere bideo guztiak hasten dira. Gaur Pablok janai zuen eta orduan egin du. Barkatu, hau da txakurra patio batean zigortuta daukana. Nola? Bai. Hauek, bai, txakur zuri badaukate. Auskalo. Gauza asko Bai, hemen ikusten ari eske justu atzo agertu zitzaidan, txakurrak ez nau maite eginaz, bera da. Baina ondo zaintzen dute, baina txakurra dukat etxetik kanpora denbora guztian, atea itxita. Deik ez. Ba, atea zabaltzen omen dio txakurrak. Ez dut jarraitzen tipa, badakin norden, baina... Nik ez dakit norden, baina orain bigratut Roro jarri dut. Eta esan duzunean, Pablo, bikoteak ere grabatzen du bera. Hori zen, rekonozitu genuen, edo ez obesan da, urrengo gunean Twitterren sartu ginen, ez ginen hortaragon ezertako, osea. Nik bai ikusi nituela. Nik ikusi nituen zuzenean, gainera pantailara begira nengoen, denbora gehiena pantaiari begira ematen duen, mintzat etxetxoan zegoen denbora horretan, nik aurreko partea ez nolako ikusten, gero teilatura igo zenean, bai ikus nezakela nengoen tokitik, baina hor aurrean zeudenean ez nituen ikusten. Eta pantailari adiegon nintzen, eta bertan ikusi nituen batetik Judelain, abeslaria, eta gero Javi Ambrosi eta Javi Calvo, Javiak. Oiek ere egun horretan hor zeben. Bai, jarraitzen dute bikote artistikoa izaten. Bai, promozioan da. Bai, bueno, ez du ematen harreman txarrik daukaten. Ez, hori diote behintzat, ez da? Nik ikusi dutudan elkarrezketetan behintzat. Bai, esan nahi, eta film bat aurkeztu berri baldin baduzu, zaizu besterik geratzen. Esaten dute, gainditu beharreko terrama guztia, eta aurrera, ez? Bikote artistiko bezala funtzionatzen dugu, eta ontatik jaten segin nahi dugu pixka bat. Begira, hori ezagune dagokienez. Gero, zuek ikusi zen duten tokitik, nik aldetzu da, entzun eta ikusi zer moduz egiten zen. Ondo, entzun oso ondo. Eta ikusi, egia esan, ninengoen visibilidad reducida ustez. Zure izan da golazoa, ez? Orduan, itxaso. Esaten dutelako osongi ikusten zela, azkenean. Bai, egia esan, harritu ninduen ze ondo ikusten zen, guen den etxetxotik
gertuago, beste eszenatokitik baino, baina, karo, beste eszenatokian zegoenean, ikusten genuen, bete-betean, egia da, urruntik ikusten genuela, eta pantailetan hobeto, baina ikusten genuen. Eta gero etxetxoan zegoenean, esan dako aurrean zeudenan ez, baina igota eman zuen denbora horretan, nahiko denbora izan zela, nahiko ondo ikusten genuen. Gu ginen pistan, etxetxoaren albo batean. Pistan, Bai, pistan, baina etxetxoaren alboan, baina barraren ondoan, kanpokalde. Vale. Toki garrantzitsuan. Hori da, gure lehentasunak beste batzuk ziren. Eta paintaia hondia oso ongi ikusten genuen, baina justo guk genuen kontrolaren, burniak, eta orduan ez genuen guztiz garbi ikusten pantaia, baina guk euriak zigun, gu dantzatzen ginen, eta beste ezakit modu batera ez ginen oso adi egon ere. Egon ginen dantzatzera, bai, gozenean teiatura bai ikusten genuela, baina, pixkat urrutik ginen, eta... Eske, egia da, eta hau jende gehiagori entzun diot, delapur bat ere, jai handi batera joatea bezala, ez? Kontzertu batera baino. Osa, guk oso ondo pasa genuen, eta aipatu genuen beste gauza bat zen, ingurura begiratzen zenuenean mundu guztia zegoela oso ongi pasatzen. Bai, jendeak oso ondo pasatzen zuela. Gainera hori guk ikusten genuen grako jendea ere disfrutatzen ari zela, baina gainera, pistan, blaituta ginen, 3 ordu iraun baldin bazuen kontzertua, bi pasa genitun, baina, junginen pentsatuz, Madrilen euria lautanta izango dira. Hostias! Osea, ze kalada, Kristo. Momentu batean esan genen, tenta hauek min ematen dirate. Gelditza baldin bazinen, apur bat bai, eta ateratzerakoan haize pixka zebilen, karo, etxeraino ordu bete zenuen. Metropolitano tokitan dago. Baina, gu euforiarekin ginen hor, eta ondo pasa genuen, nik uste nuen ez nintzela kapaza izango, eta bai, aztu zitzaidan, hori bai, blaituak. Nire beldurtutan nengoen jendetzarekin. Ia da oso ondo kudeatuta zegoela, irtera zailagoa izan zen, irteran guztiok tropelean gindu azterako, baina sarrera ez dakit oso eskalonatua eta ez hitzaidan bat ere deseroso egin. Eta gero guk beroa pasa genuen. Begira, kontrara. Segurtasun neurriak eta hori guztia, nahiko harinak zide esan nahi dut. Bai, oso azkar pasatzen zinen. Guk teloneroak ez genituen ikusi, zuzenean sartu ginen... Zertzegoen aurratik? Txui. Dira... Puerto Ricoko talde bat, bira osoa berarekin egiten ari direna, eta gero enteratu nintzen dela, talde horretako abeslaria hori da, bueltita berarekin, featuring bat egiten duena. Txui, uste dut. Zuk ikusi zen dituen itxaso? Bai, kontzertu guztietan egoten dira. Ez zuk ikusi zen dituen, garrazik esan du beratzen laioan. Ez guztu zenean, entzun genituen kanpotik, baina... Ikusi, bai, denborarekin sartu ginelako, bai. Eta zer moduz? Ondo gustatu zitzaidan. Jendez, zen bazegoen, barruan? Lehenengo tarte horretan, diozu, hasi aurretik edo, normal, ez dakit, armaia pizkanaka betetzen, eta gero pista bazegoen jendea ez desertu bat ez den, Ados. Hori askotan ez izaten delako teloneatzen duen taldearen zer hori. Beste galderat kontzertua sartu aurretik, esperientziari dagokionez, prezioak edan janarenak... Lotxagarria. Bueno, Jan Edanarena, a ber... sartu ziteken, zerbait? Esan behar da, Jana sartu ziteken. Bokata bat, film. Albalean ez. Baina nik adibidez, sartu nuen olako surtido bat, frutu lehorre, kikos eta olakoak. Justene pastak akabatik sartu ziren. Ez, Mr. Korn edo hauetako bat, eta ez zidaten ez ere esan, egia da bidali zutela aurretik olako zerrenda luze bat, eraman zitekenarekin. Eta baldintzak oso ondo erredaktatuta ere. Bueno, baina txirrinda bat sartu ezin dela, hori iztut ikusi. Nik bai, ezin dira txirrindak sartu. Ni gulertzen du zergatik. Karo, zezu metropolitanora txirrindaz joaten baldin bazara, batek esko du. Uste norbait sartuko dela... Hori da, baten okuritu zaiola noiz baita egitea. Bai, parra hondiak bota genituen, irakurtzen, Instagram post batean egin zuten lolako baldintzen laburpen bat, eta gero ez nintzen oso ondo konturatu, baina pantailetan egon ziren gure egunean alako lege ohar batzuk etengabean botatzen, hasi aurretik, eta zerrera, exagerazio. Sarrera ordaintzen duzunean eta erosten duzunean, izatez onartzen duzu lege horra.
Ba, zerbait grabatzen, ezakite, pues, giraren dokumentala edo zerbait, baina grabatzen ari omen ziren zerbait, beraz, bueno, Badazpada espero bisatzen, dut saiestu izanaka. Ez ginen konstiente egia esan. Claro. Ba, janariaren horretara bueltatu ziker, janaria sarziteken, eta gero edaria, ez dakit pistan agian desberdina den, azkenean egarria sartzen zaizulako hainbeste jenderen artean, eta agian behartuta ikusten duzu zure burua barra hoietako batera joatera, baina nik egin nuena izan zen, botila batera, bueno, ustez tapoirik gabe sartu zen ezaken, baina nik tapoia gorde nuen guztitako betaurrekoen fundan, eta gero jarri nion, eta jazta, eta ura komunean betetzen, bueno, gure pela, baina egarriz nintzen hil, eta gozez ere. Baina ez nuela ezer kontsumitu. Ez nuen ezer kontsumitu bertan. Garagardo eta tinto de verano de gente edan genuen. Eta presupuestoa jonzitzaigun. Ja, nik esan nuen gaur ez dute hango. Ba, katxi basoa etzala, baina, bueno, basoa hundia 13. Imaginatu. Festivalak baino garestia. Eta 3 orduko jaialdi, ba. Hori festivaletan baino garestiago da hori, Bai, oso garestia zen. Azkar zerbitzatzen zuten, ze, bueno, azpigitura aldetik dena oso ongi montatuta zegoen. Komunak eta hori guztiare bai? Komunak pistan bat zeuden kaseta batzuk, aizeufa bateko lako usaitxar bat ere ekarri zuen momenturen batean, baina eske ezakit gutxos nagunetakoa gara, orduan, dena ideal iruditzen zitzaigun. Eta barra inguruan eta, kasitatik egongo inean, ezakit, zesan, 30 metrotara asko jota, gutxiagora. Baina barraldean gure espazioa genuen dantzatzeko, bueno, guk asko gozatu. Esperientzia bezala hortaz ondo. Bai, eta bueno, gero azkenean, kamera txoien argiekin, estadioaren argiteria ere eta pantaiak nola erabiltzen diren, kamera txoien ere, ez zertzen hori. Hori da sarre. Argi bat eta kitxo. Bai, baina koordinatuta zeuden, zeuden argiteri diseinuaren. Askotan pultserak ematen dituzte. Hori jarri, debekirar más fotosen txistearekin izango da, ez? Eta hainbat abestitan, hori, aldi berean dantzatzen zuten, edo apatean, bandera bat marrazten zuten armailetakoek. Lanjar batean zintzilkatuta zeuden, eta teoria, guk adibidez ez genuen, azkenetarikoak sartu ginen, ez bat zitzaigun. Pena ematen ditze, gero ikusi nuen jendeari dela saltzen interneten €1 gatik tesan honostras bitu gutxien. Tragoa konpentsatzeko ongi datorra. Baina netzi guten eman. Itxaso, garri. Ez dakite ikusi duztun sareetan garazi, eta nire gertatu zitzaidan, ostean, ez dakit, bizpairu egunez behintzat bai, piztuta jarraitzen duela. Hau da, kontzertuan, bakarrik pizten da, hori, nahi duen momentuetan, hasieran gainera bitzalita zegoen, eta ostean, etxera zoazenean, ez dakit zergatik, piztuta geratzen da, eta armairu batean sartu behar duztu. Pilaren kontaktua tapatu behar da, edo erlako zerbait. Gauza garratzi bat, itxaso ez saldu oraindik. Ez, gorde urte batzuetan eta ze preziotan ateratzen. Gero birbalorizatuko dela, bai. Pentsa tragoa konpentsatuko ditugu edo, baina, bueno, dena zen oso garestika, itzerdi lagun batzuen etxean gelitu ginela, eta, bueno, hori arindu genuela, baina bai gero metroan, bueltan, jende asko zebilen oraindik kamera jantzita, eta orduan mundu guztia zegoen argiarekin hor, Bai. Gauza bitxia. Kontzertuari dagokionez, pozik geratu zineten egiturarekin, eskainetako kantekin, ordenarekin, karo, hemen gauza asko sartzen dira gusto propioak, eta gero zer den kontzertua bera. Bai, gustatuko litzaiak ere abestu ez duen baten bat abestea, baina nik uste dut aukerak eta ondo dagoela eginda, azken diskaren bira dela, azken diskakoak, bueno, nahiko sartuta daudela, edo nahiko ordezkaritza ona daukatela kantu horiek, eta gero gainerakoan ere, bai, orokorrean. Bai, osongi bereizten da gainera, zein da apur bat kontzertuaren zati instrumentala, dala gehiago holtzan gertatzen dena, eta gero lakasitakoa ez dira, produkzio elektronikoagoa daukaten kantuak eta hori guztia, eta gu adibidez bereziki azkeneko 2 diskak ezagutzen ditugula, bazeuden ere zarrago batzuk, eta ikusten zen jendea disfrutatzen, eta nik uste zen horretan osongi zegoela pentsatuta, ze kontzertu luzea da ere, bai. Zenba denbora? Ba, ez da 3 ordutara iristen. 2 ordutara baino pizkat gehiago. Bai, 2 laurden edo horrelako zerbait.
Baina, karo, potente amaitzen du. Osea, guk klimaxean amaitu genuen berriz. Eta zalantza genuen, ostras, ze falta da. Perreo, Bai. Baina, bueno, lehenago justo ere da debí tirar más fotos, eta orduan, oso kolofoi Horroso diskurtso polita, ematen duela gainera debí tirar más fotos en horretik. Unean... zuen kriston diskurtsoan nire kontzertuan mintzat, unean egotearen garrantzia dena. Bai. Baiet, argazkiak bota behar direla, baina guztia ez dela dokumentatu behar. Bueno, guk bere esanak super ondo konplitu genituen zesken. Una bizitzen duten eta kituz. Bai, aber, inork ez dela pentsatu mozkorra ginela ez ezer, baina, osea, ez dakit, horze pistan zegoen giroa gure inguruan, jendea zegoen daltzan, kuadrilletan, eta saltoka, eta, bueno, hori, pixka bat beste... Igual euririk gabe egongo ginen ere adiago edo, baina nik uste dut hor sartu zela igandean horrelako rollo berezi bat, venga, jarrera, eta jazta. Egira. Diskurtsoetan, ez erraipagarririk, zuk, garazi, esan duzu egitzen nuela kaso batzutan atentzion baten duelako baten belarria, hau esaten ari da. Neri igual nik bota nuen faltan, ez dakitela pagon eta horrelako momentuetan, osea, ez zuela asko hitz egin adibidez Puerto Ricoz. Ados. Baina, bueno, ez dakit igual Super Bowlarekin ja lasai gelditu da, eta ez du, baina, falta izan eta gero kantuetan ere badaukala hor, kantu askok ja referentzia hori egiten dutela, baina... Bai, horregatik espero nuen, igual kanturen batean ze geixeo esatea, baina zentzu horretan etzen bustietan bai bota nuen faltan ez dakit. Ez, aprobetxatuz igual ere, zegoela... abegikorragoa izan zitekeen publiko baten aurrean, ez zaude, ez dakit, estatu batuetan bertan kontzertu hori eskaintzen. Publikoari dagokionez, denetarikoa zen, publikoa? Bai. Oso anitza, idiota desentere guretzat. Adintartez? Baita. Familia giroan zijoan jendeare, bai. Denetarik zegoen egia esan zentzurretan. Ikurrinen bat edo beste ere ikusi genuen, bai. Jo, guadi oinen eta ez denuen bat ere ikusi. Bai, uste dut bi ikusi genituela, eta egon ginen fijatzen Kabo Berdeko bat ikusten genuen, baina ez Kanarietakoak eta Kolombiakoak. Kanarietako asko, bai. Gizon emakume proportzioa? Bueno, nahiko antzeko, ez? Paretsu esango nuke, bai, ez zidan arreta deitu. Eta gizonak gizonkerietan? Nik bai, sufritu nituen gizonkoarria pare bat, baina kontrara ere gero oso gozagarri eta oso gustora pasatzen ari ziren gizonkoarriak ere ikusi nituen. Osea, pixkat... Anistasun osoaz. Bai, Tangana Navarrarenan izan zenean esan zen bezala Iruñerriko eta Euskal Herriko kaietanismoak eta Jurrulandiak horre behin bakarrik besarkatu duela zintzoki elkarreta izan zela Tanganaren kontzertuan, pixka sensazio iguala, baina ja beste dimensio batera eraman da. Bai, denetarik zegoen. Zuk zure inguruan itxaso zer ikusi zenuen? Nire inguruan, batez ere, ez dakit nire adintarteko bikoteak, hainbat bikote, kuadrilaren bat ere, bai, gero atzean adibidez, bi giri genituen, bi gizon giri, uste dut ingeles ez dari zirela, ez duten ez dara beste, baina motibatuta zeuden, eta bai, holakoak. Begira, behin holako xauketa bat egin ostean, errepikatzeko modukoa den zerbait esango zenukete dela, edo... Osea, ez beste proiekturen batekin, edo berearekin akontuz, Bai, egia da, niretzat lehen aldia dela horrelako, makrokontzertu batean edo, bai, esken ikusi dituan makroenak orain arte izan dira, miribila batean, bek batean, eta lehenengo aldia zen niretzat horrelako kontzertu handi batean edo artista internazional bat ikusten, eta errepikatuko nuke eta zergatik ez bat nirekin. Osea, orokorrean pereza ematen zidan, ja ez bagarri bat nirekin, pereza ematen zidan horrelako mailako artista bat ikustera joateak, iruditzen zitzaialako oso urrunetik ikusten duzula, oso jendetsua dela. Soinua normalen ez da hona izaten. Bai, diru aldetik agian ez duela merezi, baina horrelako esperientzia batean,
horrelako baten kasuan badaki dela esperientzia izango dela eta festa izango dela ja kontzertuaz gain, zergatik ez. Ni ere ninduan apur bat alpertuta, beste behin bakarrik egin dut horrelako zerbait, eta izan zen Montjuken Bartzelonan Red Hot Chili Peppers ikusten. Rock talde bat, pixka bat beste kontestu bat, baina ere estadio batean handia. Eta ilusio handia nuen kasu horretan, aspalditikan, nera bezarako talde bat zelako, eta ez duzulako bestelako aukerarik izango ikusteko. Eta, pues oso apretatuta ginen, beroa egiten zuen, beraiek ere, bagiari zor, zahartzen hasiak dira, eta nekea, kantutik kanturera batxen luzeak, eta oso esperientzia polita izan zen, eta nirekin eramaten dudana, baina orduan, pixkat alpertuta bilen sensazio bera sentituko nuela pentsatuta, eta egia esan bestelako, festa bat zen, festa handi bat, eta musika ere beste bat da, eta orduan giroa bestelakoa zen. Baina, nire kontraesanekin joan nintzen ere bai, eta poltsikorako ere zulo handia eginda, jakin da da giroan dela, ez dator rondo alako gastu bat. Baina, ikusiko nuke. Pemotzera horrelako beste bat, ez, nahiago ez dakit, hemengo talde bati eman dirua, horrengoan. Hori bai. Aipatu duzu pausa luzena, Red Hot Chili Peppersek egiten zituela, eta Batbaniren kontzertuan nirean behintzat egon zen oso pausa luze bat, egoten da momentu bat etxetxotik jaisten dena, eta hor gertu dagoen pistan, gertuen dagoen publikoa agurtzen hasten dela, horietako bakoitzarekin hitz batzuk. Hori da, justifikazioa totalmente. Eta horri itxoiten egon direnei, ze azkenean horiek dira, hasieratik sartu, eta horre itxoiten egon direnak esi horretan. Orduan, oiei bai hitz batzuk eskintzen zizkien, eskua ematen ziren, eta hor, behintzat gu armaietan geundenok pantailatik ikusten genuen nola hitz egiten zuen oietako bakoitzarekin, baina karo, entzun ez entzuten. Eta ez dakitzen baten bora izan zen, guretzako izan zen pixka. Eta zuentzat garazi ez dakit nola biziko zen duten horre pistatik, baina isilune luze bat izan zen. Izan zen isilune luze bat, eta gainera, klaro, euria, eta ezin baduzu dantza, eta hasi zitzaigun hor momentuan maldan bera pixka bat, aprobetxatu genuen pixka egiteko trago batzuk, baina kara mundu guztiak aprobetxatzen du berdinerako, eta orduan ere ez aukerariko berena. Eta bitu horrekin, bai ekarri diazutela gogora, eta gia esan, aipatzeko modukoa da, klaro, gradetako jendeatzen bustitzen, pistakoak bakarrik bustitzen ginen, baina pista barruan, pistako langileak zeuden, barrakoak, eta ez zeuden bat ere prest. Eta gaixuek ere bota zuten kalada bat, eta karo, zuz lanean zaude, beste, gu busti gera, eta jazta, eta pagatu duguna, eta aurrera, baina besteak lanean ari dira. Claro. Eta kobratu dutena. Bai, eta gaixuak zeuden, azkenean nolako pontxo, baina xistorrin bat eman zieten, eski datafonoak bustitzen ziren, osea... Lanerako kaosa. Bai, lanerako gaixuek sufritu zuten, eta justo gure lagun bat, batek bai egin ziola komentarioren bat, ez dakit nola gauden horrela lanean, edo... Eta bitu, hori bai, eta imaginatzen dut ez dela kontzertu bakarra, hau da, estadioa beti pentsatzen eta prestatzen dela berdin, bera, zortan, bitu, sarrera eta oso erresa izan zen, gure irteera ere nahiko erresa izan zen, baina zentzu horretan, hori bai izan zela punto bastante kritikoa. Begira, etxetxoaren bueltako gauza asko ere begon dira, hor kritika asko onda, hortaz asko hitz egin da, begira, beste xetasun hauek ziren gehiago... Hortaz ere hitz egin dezakegu, uste dut asko hitz egin dela, eta nik desde luego Bad Bunnyri ez diot exigitzen nire referente feminista izatea, beste referente feminista batzuk ditut, orduan. Eta klasismoari buruz, eta hori guztia. Zalantzari gabe. Bai, niretzako pena, hori, uste nuen errex zeukala dibez Puerto Ricoren inguruan pixkatik egitea, eta baina hori ere ez du egin, baina ni desde luego ez ninduan motivazio politiko batek tiratuta. Orduan, Bai, hori da. Aizue, eskerrik asko. Zuen esperientzia kontatzea batik. Horrelako tara zoaztenan abisatu, ze musikarien oso eskertu izaten den gauza bada, ze Euskal Herrira bestela ez du ekartzen askotan horrelako informaziorik, eta lehen askuko informazio izan da. Eskerrak emate bainoaz. Nik hemen lo que pasó a Hawaii, jarri dut. Honak ere nik uste dut baduelako. Hori bai politikoagoa dela. Eta ez zuten
Ja, justu hori ez. Justo hau ez dute jotzen. Vale. Eta badago beste bat- instrumentalean nola zatitxo akorde batzuk, baina gero ez dute, hau, adibidez, ez baliteke. dut Badago beste bat ere, una velita, hori ere da, bueno, el apagonen parez, horrek ere Bai. aipatzen ditu itzaldiak. Bueno, Bai. Oso polita, hori ere ez duela jo, adibidez. begira. Jo, abestu. Bueno, bai, ja. Justo, vale. Ba, Bueno, pues dena delakoa. guk jarriko dugu Hori naiz da, irratian, eta hori da. listo. Ba, mila eskerrukote. Zuei. Mila arte. esker, Aio. gero arte. En el verde monte adentro aún se puede respirar. Las nubes están más cerca, con Dios se puede hablar. Se oye el jíbaro llorando, otro más que se marchó. No quería irse por la hondo, pero el corrupto lo echó. Y no se sabe hasta cuándo. Quieren quitarme el río y también la playa. Quieren el barrio mío y que abuelita se vaya. No, no suelten la bandera ni olviden la lolay. Que no quiero que hagan contigo lo que le pasó a Hawái. Cuidado, Luis, cuidado. Aquí nadie quiso irse y quien se fue sueña con volver. Si algún día me tocara, que mucho me va a doler. Otra jíbara luchando, una que no se dejó. No quería irse tampoco y en la isla se quedó. Y no se sabe hasta cuándo. Quieren quitarme el río y también la playa. Quieren el barrio mío y que tus hijos se vayan. No, no suelten la bandera ni olviden la lolay. Que no quiero que hagan contigo lo que le pasó a Hawái. No, no suelten la bandera.